Eta niretzat ohore handi ez ezik, ohore handiegia da ekitaldi hau Otañoren bertso batzuekin bukatzea. Nik tozenak bertso eundak ez dakit, baina Otañorenak buruz jakin izan ditut eta kantatu ere bai. Gaur ere, hemen kantatuko ditudan hirurak kantan itzake buruz, baina hau bertso papera baita, bertso paper moduan egingo dut, baina sekula egin ez dudan moduan, eserita. Zait gustatzen eserita kantatzea, baina honen beste tramankulu eskuan hartuta ezin dut kantatu. Beraz, Otañoren hiru bertso kantatuko ditut, Urteberri izeneko sortatik. 1902koak gaia bera dionez. Lehenengo, bigarren eta laugarren bertsoak. Gero azkenak bukatzen du, agurtutzen zaituztet denak Urteberriz. Hauek kantatuko ditut. 1, 2 eta 4. Hogeigarren mendian, kristauen bizitzan, bi urte igaruak dauzkagu desditzan, begira nazioak zer nola dabiltzan, elkar purrukatutzen, nun nahi harakintzan, aurreratutzen guaz, txangurruen gizan. Aurreratutzen guaz, txangurruen gizan. Gizon eta herriak dabiltza bildurrez, elkar zelatatuaz, legorrez ta urez, hitz gozuak esanaz, barrendik gezurrez, zein dira de gaiztuak, bestia bai guez, indarra nagusita, gogorrena juez, indarra nagusita, gogorrena juez. Asko aurreratu da, baina zertarako espada nahitasunik elkarren ganako. Atzaparrak dabiltza bihurturik kako, bestientzat bezala Euskal Herrirako, ez tegu arrazoirik gutxi geralako, ez tegu arrazoirik gutxi geralako. Azken esan bezala, agurtzen du, agurtutzen zaituztet, denak Urteberriz. Eta bukatzeko, ben, adibidez, Joseba Tapia musikari handia, badugu, Intxorta eta Gerrakoak eta bertsolarien lehengo bertsoak kantatu, eta Joseba, bertso hauekin kanta polit bat egin daiteke,